Valeriak dantza egin duela aprotxatuta gintza, guk ere egin dezakegula dantza. Ados. Eta bokabitztarrak hemen daudela aprotxatuta, eta bokabitzeko kamisetak ekarri dituztela kontutan izan da. Eta mikrofonoak ere badauzkazue, kamarak ere baditu, argia ere badago, musika ere badaukagu. Kantatuko bazen dute pieza txorre mateko bio. Bai? Venga, bai. Irizar, bokabitz komedia. Skuakora! Ekin perkusioan jotzen dut. Bai. Body percussion. Bokabitz ondo. Falta zaio, igual puntxu bat, nik emango dio dana. Orduan, Antxonek joko du gorputz perkusioa. Bai. Bokabitz tarrek gainetik kantatu egingo dute. Eta gu guztiok egingo dugu, gozatu dizutu. Gorputz perkusioan lan dugu, gerritik gorako partea. Gaur behintzat bai, eta horretai honetan are gehiago. Jaun Andreok, hau izan da gaur gure kaxa. Itzuliko gara, esan dakoa, gozatu orain Bokabitz eta Antxonekin. Eskarik asko, gabon! Ba! I'm in love with the shape of you. It's a pull like a monet. Something's happening, something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with the shape of you. Go, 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 go. Furra, furra, fatakua, norte duzu, fatakua, morderna zukua, gure kostukua. Jaure, furra, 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 pan, pan, gure kasa, hemen, jar.